Bueno, proiektu honen espiritua, baloreak, badiela elkarbizitza, bakea, eta horren barruan aniztasuna. Alegia, hemen ez da elkarbizitzarik egongo, ez da benetako bakerik egongo, hizkuntza aniztasunaren kudeak eta egoki bat egiten espada. Horrezegatik, hizkuntza aniztasunaren inguruko goibilere bat da, ez gara ari ezko presu bat, ez aben bakoitza kontatzea bere, gore ez da gutxeago dik ere. Iruditzen zego, badala garaia, gizartea alduntzeko, gizartera gilok alduntzeko, eta gizartera giloi, badagokigula, erantzukizunez kokatzea, eta maigainan tresna bat jartzea, hizkuntza aniztasunaren kudeak eta egokia egiteko ze printzipio, ze neurri hartu behar den, proposatzeko. Hau duzu.